Ospatu dugu hemen Pasaiko jaien hasierako ongi etorria nolabait esateko, barruti desberdinetako ordezkariak bildu dira jaien hasiera honi emateko. Egia esan, pozgarria da, etorri den jendea eragile, musikari, dantzari, denak gerturatu dira. Aurten behintzat, hirugarren urtea da, lehenengo urtean Doniban egin genuen, iaz San Pedron, aurten Trintxerpen, eta datorren urtean Antxo da falta zaigunen barrutia. Eta barruti bakoitzak baditu bere zitasunak, eta kasu honetan aurten hemen danborra da, Trintxerpen danborra da nahiko garantzia dutenez, beste barrutitako danborradak ere gerturatu dira, 15 bat danborrada desberdinetako ordezkariak bildu dira, jendea animatzea parte hartzera, baina parte hartzea modu zintzoan eta ondo pasatzeko eta disfrutatzeko, eta batez ere errespetuz jokatzeko denon artean. Muy bonito, muy agradable y muy simpático todo, y además con mucha ilusión todos. Gaur egin dugu lehenengo ospakizuna eta hemendik aurrera Pasai distrito bakoitzean gure edukiko dugu. Hurrengo astean San Pedrako jaiak hasten dira eta hurrengoa ja Antxokoak, así que ja prest. Guk Mepiko jai batzordetik gatoz, Mepiko auzotik etortzen gara, Santiagoak ere itsasmentikin batean egongo gara ere. Jaiak Santiagoak dira, ospatzen dira 25-etik 31-era eta bateleren dantza 31 goizean dantzatzen dugu. Eta animatzen dugu jendea etortzea eta dantza ikustea. Oso jai polita da, eta hori gero ere arrauna egiten dute batelerak eta estropadak egoten dira. Hori da.